tipula, baratxuria eta zenarioa. Hori beti da nire etxen. Claro, daneako base bezala erabiltzen deulako. Norbaiteko beto jan nahi balu asko komplikatu gabe, zer eraman beharko luke? Lekaleak eta barazki freskoak. Aukera ematen dizute lan gutxikin egun askotarako sukaldatzea adibidez. Zer esango zenioke fruta itxuragatik bakarrik erosten duenari? Oso ohikoa dela konfunditzea estetika kalidadearekin. Eta ez dauke ze ikusik. Oso nabarmena da. Sagar honenak ez die politenak izaten. Adibide bezala bi sagar hauek ikusiko ditugu. Hau da, Eon Lakeen sagarrik politena, argizaria dakar, brillantea da, eta hau da kalitatez onena eukileikezuna. Baina, estetika aldetik olako akatsak ekartzen ditu. Baina jateko garaien ez dauke ze ikusik. Hau eta hau jatea, bi esperientzia oso diferentek die. Sagarran oso ondo ikusten da. Berduran, segun, batzutan bai, baina normalen ez dago inbesteko diferentzik, baina frutan... Zein da fruta eta barazkiak erosterakoan egiten dugun akats ohikoena? Lehen esan duguna. Itxura eta kalitatea nahastea, edo identifikatzea. Itxura ona, kalitatea ondikin. Egie da, honea datorrenak normalen badakila hori. Edo etxen baratza eukidolako, o bere famili garai baten eukidolako. Eta zuk baratza baldin baukezu etxen, zuk badakizu, askotan ez diela politiek izaten. Baina jateko garaien segurasko goxoena hori izango da. Fruta hobeto aprobetxatzeko eta janari gutxiago botatzeko trikimailu azkar bat emango zeniguke? Gure etxen iten deuna da birziklau. Adibidez, zuk barazkiak prestatu dituzu eta hurrengo egunerako sobraudie, gure etxen ingo gendukena izango zen, igual arroza preparatu eta lagun bezala aurreko egunen sobrautako barazki horiek jarri, alinauta jan, entxaladan o sin más, eta hola aprobetxatzen dugu guk dana, eta lekaleak ere bai, entxalada bihurtuta adibidez. Zein produktu ekologiko dago gutxi etxita, eta zergatik? Danak, eta arrazoia beti da prezioa. Jendea oso konfundituta dau, beti pentsatzen du ekologikoa garestigoa dela. Eta batzutan bai, pasauleike. Tradizionalen prezio baten eotea eta ekologikon garestigoa izatea. Baina eski askotan kontra pasatzen da. Ekologikoa izan leke eta merkegoa. Orduan, nik jendea gonbidatzen dut, etortzea eta konparatzea. Nik beti bitakok ikutzen ditut. Orduan, etorri, ikusi eta aukeratu. Make, anekdota txikiren bat kontatuko diguzu? Anekdota politxe baduk nik behin, osteguneko kamioi etorri zen ekologikona, eta kamionerok esaten dit, make, aste honetan ez dakiz ze pedido hain dezun, baina normalen, baina igual doblea edo lakarri dizut. Ez, nik pedido normala hain dut, guazen behitzea berze pasaudan. Kuestioa izan zan, almazenen langile bat zehola asarra enpresakin, eta sabotai bezala sartu zon, ez nire pedidokin bakarrik, pedido batekin baino gehiokin izan. Bikoiztu izitun pedidoak. Enpresa izurra atzeko. Ze pasatzen da, karo nik atzea botanon nire atzana, klaro. Baina gero kamioleri horrekin bazuna izan zan, berriz almazenea jun, hori dana berriz egueltau. Orain herboristeria lauideren galdera. Dendan egongo ez bazina, non gustatuko litzaizuke lan egitea? Animali babesleku baten. Nik inguruko danak hartuko nituzke. Errenka dabiltzenak, begie faltadonak, gorra danak, berdin zait txerrie, txakurra, katua... Kobilatzen naizena, seguro lako zerbait jartzen dutela. Eta azkenik, ze galdera botako zenioke ilintiko hurrengo dendariari? Nola ikusten dazu denda txikien etorkizuna.